Bai, etapa berri bat eta ez nolalakoare. 6 urte beteko ditugu gure eskuago Ficoban hasi zala. Etapa bat bete dugu, helburu batzuk bete ditugu, eta orain helburu guzti horiekin beteta etapa erronka berriei jauzi egiteko borondatea eta determinazio guztiekin aurkeztuko da martxoan 31an Euskaldunan gure esku dago bai. Bai, etapa bat emaitzen da, orain dela 5 urte terdi Ficoban ardura bat hartu gendun, Zelai Nikolasek eta biok, bozeramaile lanak hartu ginuzten, mugimendu honi ahotsa jartzea, guretzako ohore bat izan da mugimendu honi ahotsa jartzea, baina, iruditzen zaigu hau prozesu natural badala, errelebo asko eta asko izan dira 5 urte terdi hauetan, arlo ezberdinetan, komunikazioan, azpiegituratan, antolakuntzako arduratan, eta herri ezberdinetan baita ere, ezta? Eta bozeramaileena bat gehiago da, eta bai, gure etapa alde hortatik ardurana amaitzen da, baina gure ardura herritar bezala gure eskubideen alde aritzeko bere horretan jarrituko du. Guk esaten dugu, sortu zaren gure esku dago, sortu zen, eta nik bi sensazio neuzken pertsonalki ezta. Batzan, herri honetan, orain dela 6 urte sinistutak geunden, sensibilitate politiko ezberdinetako jendea ezin gendula elkarrekin pausorik eman. Sinismen hori genduken eta sinismenak jarrera badakarki atzetik. Esango diazu ze etorkizun genduken herri honetan jarrera horrekin, ezta. Eta bigarrena zen, herritarrak ez genekigula zenbateko gaitasuna genduken eragiteko elkarlanen hasten balin baginen, ezta. Horixe zen gure panorama. Aldiz, Katalunian ikusten gendun, kontxo, milaka eta milaka herritar, bestelako jarrera bat zutela. Eta arrokeri gabe, baina arrotasunez, pausoak emanala, ikusiala, sentituala jarrera barreratu zutela. Eta jarrera hori izan, beraien etorkizuneko protagonistak bihurtzen ari zirela. Guk esan genduen dela 6 urte, aurkeztu genduen gure eskua zela eslogan bat, o lelo huts bat, jarrera bat zela. Eta jarrera hori ez da barrenatzen norbaitek esaten zula zure esku dago eta barrenatzen dezula, baizik ezinbestekoa da pausoak eman ikusi eta sentitu zenbateko gaitasuna daukagun zertan eta gure etorkizunen eragiteko. Zertan aritu gea 6 urte hauetan? Horretan, pausoak ematen, ikusten zenbateko gaitasuna daukagun eta sentitzen. Zerbait egin balin badugu 6 urte hauetan da ensaio bat. Hau da, orain dela 6 urte etzeon espazio bat sortu dugu. Gai batekin, orain dela 6 urte esaten zitzaigun, hobe gendula gai hori ezikutzea korapilotxu egizalako. Kakotxarten gai korapilotxu horren inguruan, herri honetan, espazio zabal bat bihurtu da, sortu da. Eta gaina ikusi dugu zenbateko gaitasuna izan genezaken. Konplizidade bat sare batez sortu da. Eta hori gutxi balitz, eztabaida ere sostengatzeko gai izan gea herritarrak. Aurkeztu gendunen Ficoban, orain dela 6 urte, baita ere beste metafora esate gendun. Eta zen, Europan tren bat jarri zela. Autoterminazioa eta erakitzu eskubideneko trena eta karril bat zeola Europan martxan. Eskozian bazula, 2014an ezea parada bat, eta Kataluniatik eta karril horik bere bazeudela eta iritsiko zela tren hori, ezta? Esan dezakegu 6 urte ondoren, guk ordun oso urruti ikusten gendun bezala, gaur egunen, tren horren karrilak ere Euskal Herrian eraikitzen jada hasi gehala. Eta hori guretzako da oso emaitza positiboa esan. Nik uste dut esperientzi guzti diela positibok. Kakotxarten txarrak izan daitezkenak ere esperientzi dielako, eta hortik ere ikasten delako. Baina bi adibide izan ditugu, eta un lujo bat izan da herritar bezala, eta europear herritar bezala, Europa barruan, bi adibide, bi modelo ezberdinek ardatz berdinaren inguruan ikusteko, ezta? Bat izan zen, 2007an SNP gobernu minorin hartu, esan 2010 urtean inbartzu da referendum bat, eta ia 2007tik hasi zen autodeterminazio eta erreferendumaren inguruko eztabaida. 2011an gobernu, gehiengo absolutoa lortu, Edinburgoko paktua egin, eta 2014 urtean erreferendum bat egiteko adostasuna iritsi zien, erresumatun, gobernua, erresumatuko gobernua eta Eskoziako gobernua. Zer ikasi dugu guk Eskoziatik? Gure ikaskaia da, herritarrak hitza hartza eta erabakitza horixe dela normalena.
Eta horrek ez du ez gatazka, ez konflikto eta ez problemarik sortzen demokrazian sakondu duen gizarte batetan. Eta ez gobernun, erresumatuko mandu, Londresen da ez Eskozien, ezta? Eta ez hori bakarrik, baizik eta herriari galdetzea, galdeketak egitea, erreferendunak egitea, askotan entzun izan gendun hemen ere, gizartea zatitu, konvulsionatu, puskatu egiten dula. Gezurra, demokrazian gehiago sakontzen da gizarte baten, ez dalako puskatzen, kohesionatu egiten da, asko ze gizarte sanogoa da, gai dalako heldutasunez edozein arazo erronka bihurtu eta aurrera ateratzeko, ezta? Eskozian, erreferendum bat ikusi gendun, eta Eskoziak irabazi egin zuen. Bigarren mailakoa da guretzako baiezkoa ezezko irten zen. Eskoziarren nahia azaleratu zen. Eta ezezko irten zen. Eta gizartea etzan horregatik zatitu. Baina baiezko irtengo alitz ere, elitzeke zatituko. Zatio, oinarrian dagon balorez betetako oinarri demokratikoak nahikoa da ezberdintasun sozial horik, bideratzeko. Hori izan da eredu bat guretzako Eskoziana, demokrazian gehiago sagonduten gizartena, gertatzen dana. Eta beste bada Kataluniana. Eta guretzako Kataluniako eredue da, ateatzen deune ondorioa da, herritarrak guk usten deuna baino gaitasun gehiago daukagu, eragiteko zertan da gure etorkizunean. Askotan esaten zitzaigun, hemen, beti konparaketak egiteko joera daukagu, baina Eskozien Cameron bat dute erresuma batun, eta hemen Rajoy bat genduke, eta han Salmon bat daute, eta hemen ez da gizien daukagun, ezta? Eta esaten egin duen, oso oker eta hankamoz gehatuko gineke irakurketa egingo agenduke bakarrik ordezkarin jarreran gain. Fijatu gabe ordezkatun herritarren jarreran. Zatio, ordezkarin jarrera, gehienetan izaten da ordezkatun jarreran isla da. Eta hemen ez bali mazaigu gustatzen gure ordezkarin jarrera, beraien jarreraz fijatu baino, guk herritar bezala ze jarrera dukagun begiratu beharko genduke. Aldatzen balin bagea, hori isladatu betekelako. Eta esaten ziguten jende askok, hori oso ondo dago, baina utopi xamarra ez dute da. Katalunia zerbait erakutsi balin badigu da, Katalunian, orain dela 5 urte arte, zeuden ordezkari politikoak, orain dela 15 urte zeuden berdina zien. Aldaketatxo batekin. Orain dela 5 urte bestelako jarrera bat barreratu zuten. Zergatik? Beraien ordezkarik, herritarrak bestelako jarrera bat barrenatu zutelako, eta zu, herritarren ordezkari izan nahi balin badezu, beraien jarrera barrenatzen dezu, oso zailako zu ordezkari izaten. Hau da, bi modelo hauetatik ikaragarri daukagu ikasteko. Bata iparra, noraldera joan behar dugun, oinarri demokratikorik herri honetan ezartzearena, eta beste alde batik da, kontsumerkea bukatu diela. Hemen ez dagoela fokoa, kanpoa eta besteak. Gu aldatzen balin bagea, egora aldatu daiteke. Nik uste asko askatu diela. Errezeloak gainditu ditugu asko eta asko, eta ez hori bakarrik. Errezeloak gainditzetik, elkarlanaren bidez, elkar ezagutzez, konplizidadetarako eszenario batea pasagea. Eragile ezberdinekin egin ditugune bileratan 6 urte hauetan, pila bat izan diela, urtean igual 2-3 aldiz elkartu gea eragile guztiekin, ateak ireki dizkigutenakin, gure berri eta gure ekintzen berri eta berin feedback hori lortzea berri, ikusi du nola aldatu dian perspektibak horrelako dinamika baten inguruan, ezta? Konplizidade sare bat sortu da. Eta ez eragileekin bakarrik baizik eta gizarte mailan ere bai, ezta? Gai hau errezeloz ikusten zen gai bat bazan, eta gaur egunen asko xehetu dugu gai hau. Lokatzetan zeon termino bat ere aipatzen gendun, eta lokatzatetik atea eta garbitzen eta gizarteratu dugun termino bat ere bada, ezta? Beraz, iruditzen zaigu lanak sekula ez dira bukatzen. Oraindik badago zeine, baina orain da momentua lortu dugun espazio hau, lortu duguna, zabaldu daiteke, noski, baina lortu dugun hau zer eman dezakeen espazio hau martxan jarrita sentitzeko garaia da. Konplizidade horik, konpromiso bihurtzeko garaia da. Eta noski, martxan jarri eta espazio berrik ere, espazio berritara iristeko ere bai, noski. Kusi, zerbait daukagu ona herri honetan, eta ez dakigula zer egitea iritsi gintezken herri honetako makinaria martxan jarriko agenduke. Ez gea imaginatzera iristen. Zerbait ikusi balin badugu urte hauetan da, nola atrofiatu zaigun herri honetan interes komunak ikusteko begirada hori. Nola atrofiatu zaigun
ezin irudikatzea, ze zailtasuna daukagun irudikatzeko, herri interesak zeintzuk izan daitezken irudikatzeko ere, ezta? Eta zerbait baldin bakigu garbi da, herri hau ez dela 21. mendera iritsi kultura horrekin, begirada horrekin. Herri honek iraganean mugarri historikoak eta mundu mailako ereduak eskaini baldin baditu, izan da gai izan zirelako interes komunak, herri interesak irudikatzen da elkarlana sustatzen. Eta egia da azkeneko hamarkadetan, bakabiltzera bestelako kultura bat barneratuta, diferentzia resaltatzuz eta bakoitza bere aletik jutekoa. Kultura horrekin ez dugu ezer eredugarrik egingo. Beraz, iruditzen zait, 5-6 urte hauetan ere, kultura hori sakontzen joan gehala. Gure esku dagoek ere zerbait ekarpen bat egin baldin badu herri honetan izan da baita ere ambizioa. Gure esku dagoek ez ditu 5-6 urte hauetan mai gainen jarri erronkak eta ez proiektuak gure esku dagoek bere estrukturarekin bakarrik egin ditzazkenak. Ez da bat ere. Hau da, saiatu da herri interesak irudikatzen, eta herri honek momentu historikoan behartzitun erronka jartzen. Behartzen gindulako horrek elkarlan batea, eta elkarlanak ezautu arazten gaitulako. Eta sentitzen balin badeu zuk zure kasa honeaino iritsi zintezkela, baina elkarrekin honeaino iritsi gintezkela, hori sentitu behar dugu. Beraz, iruditzen zait oraindikan hau ensaio bat izan da, orain tokatzen zaigula, eta gaina haizeak ere aldeko izan ditzazkegu, alde hortatio, gizarte hau balore demokratikoen bidez kohesionatu josi, eta herri honetako eragile asko eta asko, elkarrekin zer egite iritsi gintezken herri bezala sentitzen hasteko. Nik usten dut, daukeun dimensioa, oraindikan ateak irikitzen ari gea, baina ez ditugula norabide hortan pausok ematen hasi. Eta iruditzen zaigu garaia badala norabide hortan pausok ematen hasteko herri bezala. Hori guretzako kuantitatiboki zenbaki batzuk utzi ditu dinamika honek. Diozun bezala 2014, 123 kilometro gizakatea, 150.000 lagun gizakaten. Orain dela 6 urte erronka hau jartzea mai gainen, zan, burutik ondo daude, zer gertatzen zaio jende honekin, ezta? Eta zergatik jarri genduen erronka handi bat? Gero ez da erronka handikoa lan perspektibare proportzionala dalako. Eta ikusi genuen, lehendiziko gauza, ze gaitasuna genduken horrelako ekintzak antolatzeko. Beste urte berdinean ere mosaiko bat egin genduen. 10.000 laguneko mosaiko bat egin genduen. Eta ez nolalako mosaiko bat. Europa mailara iritsi izan mezu bat, kontestu horretan, Eskoziko erreferenduna eta Kataluniako azaroa 9ko galeketaren inguruko kontestu horretan, guk Euskal Herritik modu erakargarri hortan eskaini geniona, ezta? 2015, hemen gaude Samamesen, Euskal Herri mailako ekintza nazional batetik herrialdetara jaitsi ginen. Eta hor badago irakurketa ezberdina, ezta? Baina ez gendun Samames bete, ez gendun Anoeta bete, ez gendun bete, milaka pertsona izan zian. Hor badaude irakurketa bat, badago zergatik gertatu ziteken hori. Baina guk aurre irakurketat egiten dugu. Hau da, gai izatea 2015 urtean, herri dinamika bat, ambizioz planteatzea 5 hiriburuetan egun berdinean erabakitzeko eskubidean ingurun herritarrak horrelako ekintza handik egiteko, impulsoa jartzea, askotan espazioa ez da irikitzen, ez da konkistatzen fizikoki pausoak emata bakarrik. Baizik da, hori egin aurretik dimensio mental bat konkistatu beharra dago. Eta guk gai izan gea ekintza ezberdinetan kontxo, gai gea, aldegu, egin behar dugu eta aldeun espazio hori irikitzea, ezta? Guretzako hori mugarri bat izan zen. Eta segurazki horrelako planteamentuegatik iritsi ginen 2018an 202 kilometroko gizakate bat egitea, 3 hiriburu lotu parlamentuarekin. Baita izan ginen 208 galeketa egiteko. Hau da, badaude zenbaki batzuk 5 urte eta erditan erakusten dutena, kontxo, hemen ze gertatu da? Ze gertatu da horrelako mugimendu bat izateko. Baten batek pentsatzen baldin badu gure esku dago egin duna prozesu natural bat izan dela, oso oker dabil. Hau ez da prozesu natural bat izan. Hemen asko forzatu da motorra. Zatio, gure esku hau sortu zen urten, bazuden ahotsak esaten zutena, herri honetan
normalidadea eta normaltasun politikoa iristeko belaunaldiak pasabarria. Eta guk hori entzuten genuen eta belarriko mine sortzen zaigo. Nola belaunaldiak? Nola belaunaldiak? Guk sentitu behar dugu herri honetan normaltasun politiko bat. Eta lana egin beharko dugu noski baietz, baina gu sentitu behar dugu eta ardura hartu behar dugu hurrengo belaunaldiek normaltasun hori sentitu dezaten, ezta? Eta 6 urte hauetan herritarrak arduratsu eta gure esku dagoen dinamika bitartez bideratuta egin duen lanketa guzti hau forzatuta izan da bestelako eszenario batea pasatzeko. Eta orain dela 6 urte esango baziguten eta guk plantatuko genduken hau dena egin behar dugu, horrelako mobilizazioak egin behar ditugu, horrelako hitzaldi pila egin behar dugu, horrelako 208 galeketa egin behar ditugu, horrelako eztabaida sortu edo eragin egin behar dugu instituzionalki ematen nahi den eztabaida hortan herritarrak erabakitzeko eskubidea marko juridiko politiko berri horretako oinarritako adostasun hortan egoteko. Esango baziguten orain dela 6 urte gizarte hau gai honen ingurun saretu gabeze honen, bate baino gehiago esango luke, ezinezkoa da. Hemen behar da belaunaldiak pasa behar dira, ez da belaunaldiak pasa. Lan handi bat egin dugu, eta badagoen garaia, fase hau bukatuta, ensaio hau bukatuta, pausok sendoagok eta zabalagok eta eraginkorragok emateko, ez ia gure esku dago bakarrik, baizik eta ia konplizia horretatik konpromisotara herri hontako eragile asko eta askon artean. Erabakitzeko arrazoiak ditugun eragile guztien artean. Gure esku dagok gauz batzutan asmatuko zuen, eta beste gauz batzutan asmatzeko dago oraindikan. Gu dakiguna da, gure hastamenetatik, gure esku dago zerbait balin bada, eta zerbaiten bila balin bada da, topagune bat eraikitzen ari dela. Askotan aipatu izan zaigu erabakitzeko eskubidea ze sensible politikok ordezkatzen du erabakitzeko eskubidea. Hori astakeri bada, astekotan ez da. Hori horrelako hausnarketak ez dira demokrazian gehiago sakondu duten gizartetan egiten. Hau galdera, hausnarketa horik ez dira erresuma batuan egiten adibidez. Demokraziak ze sensible politiko dauka. Demokrazia herritarrak dira demokraziaren oinarri eta motorra. Eta demokrazian sakontzeko ezinbestekoa herritar horik, pieza klabe horik, partaide sentitzea. Eta partaide sentitzeko behar dituzte tresnak parte hartzeko, ez da? Eta tresna hori da erabakitzeko eskubidea. Hau da, bere ahotsa ordezkatuta sentitu da den, bere interesatzen zaion erabaki guztietan. Beraz, guk erabakitzeko eskubidearen tresna honen lanketa honetan dudek ez dago, hau ez da abertzalen kontu bat, hau ez da parlamentuan 173aren ordezkatuta daun espazio horren gai bat, baizik da euskal gizartearen 100%aren kontu bat. Arrazoi dezu, ibilbide honetan, lehendizeko 6 urte hauetan, herri honetako sektore ezberdin batzuk gehiago sakondu dutela norabide hortan. Bueno, hori prozesu naturaltzat hartu dezakegu, baina guk dudek ez daukagu, gure perspektiban ez dela gizarte honetako sektore bat ordezkatzea, baizik eta herri honetako 100% ordezkatzea. Zatio, topagune bada guretzako bai erabakitzeko eskubidea eta bai demokrazia behar eba, ezta? Nik usten dut, badaudela konexio asko momentu honetan, gizartea konektatu dezaketenak, generazio ezberdineko herritarrak, eta ibilbide politiko edo sensible politiko ezberdina dituzten herritarrak. Zede, badago ari bat, dala erabakitzeko eskubidea, herri honetako aldarri ezberdinak ikutzen da josten ditun ari bat. Ematen ari diran borroka, ematen ari diran lanildo hau, borroka global baten kokatzen da. Gu gari gea modu lokal batean, kontestu global baten parte hartzen. Momentu honetan ematen ari diran auzia da, etorkizuna nola eraiki behar da. Baina, eta horregatik aipatzen dena askotan, hau abertzalen kontu bada, hau identitateen kontu bada, hau banderen kontu bada, ez dijoa hortik partida. Eta hori interesatua da. Etorkizuna da, nola hartzen dira erabakik. Hau da, herritarreik izango dute beraien beraien gaien inguruko erabakitzeko gaitasuna, eta botere herritarrengan egongo da, hau da, demokrazian sakontzen da, edo
orain eta norabide hortan dijoazte haizeak, edo interes gutxi batzuen inguruan eraikitzen da etorkizuna, ezta? Hor dago borroka. Ez da momentua bi arrautza hemen saski ondan da beste bi saskien jartzeko, ezta? Hau da, gare kontestu baten, eta kontestu global baten, non demokrazianen gainean jartzen dugu, gure ondasun guztik, edo beste leku baten, ezta? Eta gu dudeik ez daukago, herri honetan, badagola nahiko kohesio eta nahiko arrazoi bat ditugula, gizarte bezala, hemen demokrazian aldeko balantzan jartzeko gure indar guztiak. Zergatik, zerbait egin behar balin badugu gure ustez herri honetan da, habitat propio bat sortu, balore demokratikoekin, demokrazian oinarritutako espazio eta habitat propio bat sortu barren gare, ikusita ze haize datorkigun, ez bakarrik Estatu Espainoletik eskuindarraren kontu honekin, baizik eta baita ere Europatik, ez da. Momentua da gizarte hau kohesionatzeko, zergatik norbaitek pentsatzen balin badu momentu honetan, hobea dala horrelako haize bolada datorren momentu batean, gure kobazuloan sartu, itxi, eta kobazulotik irtetzen geanen intakto irtengo gehala, konturatuko gea, kobazuloan sartzen balin bagea eta irtetzen geanen, gure inguruko terreno guztia nola lehor gehatuko dan. Orain inoiz baino momentu ezinbestekoa da, herri honetan demokrazian sinisten duguna, eta bestelako espazio batera pasa nahi balin badegu, ezinbestekoa da, konpromisoak hartu eta gizarte hau balore demokratikoetan elebatzeko. Dudei gabe, guk erantzun bat ez daukagu horretarako. Zorionez, zatik hori zerbait balin bada izango da erronka kolektibo bat. Diozun bezala, herri txiki eta eskualde txikitatik saretuago daude eta hiriburu handiak Bilbodan bezala edo hori atomizatutako gelditzen da, ezta? Gu badakigu eta sinisten dugu, baita hiriburu handietan ere ematen ari diren aldarrikapenak eta gizarte hau kohesionatzen duten ari horik gai diela berei dagokien gai ezberdinetan aldarri horik bateratzeko eta erantzun komunak egiteko. Lortu behar deguna da hori are eta gehiago egitea. Zerbait balin bada guzti honetan garrantzitsue da, hau da, erronka haina handia daukagu egiteko, ezinbestean dela herri honetako eragile eta pertsona asko eta askoren implikazioa. Hau, o elkarrekin egiten dugu, o ez da posible izango. Eta guri iruditzen zaigu, gai bageala, herri bezala, behar degula, eta orain dela momentua, zu diozun bezala, balore demokratiko horiekin gizartea josteko, bai ez bakarrik herri txiki eta eskualde txikiak, baizik da Euskal Herriko eremu guztian, erronka hori aurre egiteko, ezta? Eta hori, o elkarrekin egiten dugu, o ez dugu lortuko. Eta gu sinistuta gaude, elkarrekin egiten balin badugu, herri hau, baita Bilbo handia ere, nola ez, beste espazio batea, beste eszenatorio batea pasatzeko gai izan gitezkela. Nik erantziko nukena zen, martxoak 31 mugarri bat izango da gure eskun ibilbide honetan. Ibilbide honen irakurketa bat, ibilbide honen aitorpen bat egiteaz gain, aurrera begirako norabide finko bat jarriko dalako. Nire ustez, hau izan da ensaio bat, hau izan da entrenamentu bat, eta orain da, martxoan 31tik aurrea izango da, ikasi dugun guzti hori eta gihar guzti horik martxan jartzeko momentua. Festa orain hasten da gure ustez.